Iker, soriona, garaipena, egun handia zuretzat. Esprinte bat behar zenun irabazteko, esprinta eman dizute Euranan, eta aprobetsatu indezu. Bai, gaur etzen aldapaik, Llanoko karrera, eta, bueno, ekipok oso lan hona indo, bukara neharkitziat eta rematatzea lortuet. Nola junda eguna, tentxu asko, mendaterik gabe oso diferente izan da gorko eguna. Bai, karrera diferentea, bukara arte oso lasai jungea, bo lasai. Pelotoien lasai juten zen, azkar jungea, baina maixe bat. Pelotoien ondo juten zen, da bukaeran, bueno, azkeneko 10 kilometroko la azkarrin ditugu, eta ekipo ba, lan txukun egin do, bukaeran ondo utziat eta guztua. Imaginatzen, lasaitasun emango dizun garaipena, ze batez ere esprint gutxi egoten dira Euskal Herrian lehiatzeko eta gaurkoa zuk ere irabazi duzu. Bai, hemen Euskal Herrin esprint gutxi eukitzen dugu eta ba, holako aukerak ondare aprobetxago barra eta gaur irabaztea lortu dut eta guztua. Zorionak. Bai, eskerrik asko.